Egunon, ongi etorri guztioi. Gaurko prentsaurrekoa da martxoaren kultura agenda indartsua eta aurkeztea. Arreta berezia eskainiz, martxoaren 8an emakumeen eguna ospatu egin da. Eta aipatu nahi genuen ekintzak, este joan den asteburuan izan zian, martxoak 7 La Maja y la Mona helduentzako antzerkia izan zen, martxoak 8 Aserik eta Erbik basoa zabaltzen dute aur antzerkia, eta martxoak 9 emakume sortzailea kontzertu berezia, 07 akordeoekin. Martxoaren 13an aurreikusitako Kili-Kili saltza antzeslana izangoa Merzeron 7:30 doain, eta martxoaren 27an antzerkia eguna ospatuko da, eta Kukuka antzerki taldeak Okendo plazan egingo du ekitaldi polit bat, seiretan Okendo plazan. Eta gainera, Alkain, hemen gurekin dago gaur amak antzeslana parte hartuko du, txalo produkzioarekin ekoizpena, eta martxoaren 29an izangoa 8 hemen kulturetxian. Eta, bueno, hemen hori da, aurkeztuko du amak. Bai, amak antzeslana da antzeslan bat, nun elkartzen dira holtzan, 4 emakume, topatzen dianak eskola bateko itxaron gela batean, bilera bat daukatelako, kurtso hasierakoa, eta bertan topatzen dianean arazo batekin topatuko dira aldi berean, eta da bertan ezin atera geldituko diala, gelatik ezin atera. Eta horrek eragingo du beraien artean amatasunari buruz hitz egiteko aukera sortzea, amatasunari buruz hitz egitea, kritikatzea, elkarri babesa ematea eta dena delakoa. Eta orduan, amatasunaren inguruan hitz egiten duen antzeslan bat da, tono komikoan eta divertigarrian, eta nik uste ondo pasatzeko antzeslan bat dara, baita ere igual norbera bere amatasunaren inguruko hainbat gauza hausnartzeko edo kolokan jartzeko edo dena delakoa, baina baita ere ondo pasatzeko. Animatzen zaituzte. Bai, herritarri guztiei animatzen dugu etortzeko antzeslan hau ikustea. Eta baita ere badaude beste ekitaldi batzuk, adibidez 15ean Bisonte Mastodonteren bila Enekane kanta taldearen eskutan, baita ere Kamikaz kolektiboa aurkeztuko du Renata, azken estrenoa. Baita ere daukagu Teatro Estudio aspalditik ez da etorri onera, La Cantante Calva, orain dela ikusi genuen, orain dela 30 urte gutxi gora bera, egin zuten Manolo Gomezen zuzendaritzarepean. Eta baita ere, daukagu amak eta antzerkiaren eguna. Orduan martxoa atope dago antzerkiarekin. Dakit gehiago? Ya está. Ni bai, intzarentzat galdera, zu herritarra izan da, lehenagotik ere ikusi zaitugu hemen kulturetxean album lanarekin, kanpora sartzenekin ere bai. Pentsatzen dut beti ere, berezia izango dela, norberak bere herrian antzesteko aukera izatea ez da. Bai, netzako, izatea placer hutsa, ze ni txikitatik hemen egin izan dut antzerkia, 6 urterekin hasi nintzen Kukukan, eta orduan niretzako holtza, emozionalki ere kriston niretzako holtza kutxunena da, galdetzen diatenean, egia da hortikan, zein da zure plazari gustokoena? Beti esatet, lasarte horiakoa, hori, emozionalki kriston lotura daukat. Eta gero gainera, kriston sortea daukat, ze herritar pila etortzen da, eta netzako, emozionantea izatea, eta beti bukatzen dut malkoren bat edo besterekin, ze benetan oso politia eta emozionantea izaten da. Orduan ni desiatzen berriz etortzeko, eta oso pozik, bai. Aurten etorriko da. Bai, hori da. Eske, bai. Egin dugu elkartuke bat... Bai, beste proiektu batekin, Formol konpainiakin, justu albumekin berdina ibili ginala, baita ere etorriko gea. Eta egon dira baita ere gure eskenatokian
ensaiatzen, eta... Eta, bueno, ikusiko dugu ez dakit urrian, edo, bueno, Hori da, urrian planteatu dakau behar hitz egin da. dugu data, eta baina, etorriko Bai, da. bai. Hori da. Mila esker. Zuri. Eskerrik asko. Bai.